Donostian ez dakizu zenbat autobus gidari daude, bizardun eta buru soil. Bai, bere oposaketa gainditzeko behar da perfil hori. Bizarrak puntuatu egiten. Hombre, eta soiltasuna. Zentzu guztietan, Gogoratu naiz garaibaten gainean Donostin jarri zutela doainik jubilatuentzako, kendu behar izan zuten eta prezio simbolikoa jarri edo saturatu egin zuten. Dena bai zarrez bete zan. Kika Monarrizi proposatu nahi diot hitz bat, nik asmatutakoa oso listoa naizelako, influencer kontzeptuarekin bat, pentsatuz asko influencerak zula eta igual ez dela hainbesterako, nik influencer kontzeptua asmatu nuen. Ez baina ez da parregarria, osea zen Ez da barregarria da txaletzekoa. Demora horrela dijoa, eta... Eta guia, ez zerrekin beti bestela. Eta zertaz itzen dugu, ez zertaz. A ber, tonto naiten ege. Hau, Bita Piku da, naiz irratia. Datorrela pikutera. Opa, ni Urko Rodríguez naiz, edo, sare sozialetan ez noiz jauna. Datorrela pikutera. Urko Rodríguez. Datorrela pikutera. Ez noiz jauna. Ez noiz jauna. Sarrera epikoa, ez noiz jauna. Bostongoa. Bostongo. Bai. Ez noiz jauna. Zein da Bostongoa? Kanta. Kanta bertan egintzen. Jump Around. Bostongo Irlanda ez batzuna. Nola? A ver. Bostonen daude Irlanda pila bat. Boston Celtics. Hori da. Celtic. Eta Dropkick Murphys. Bale. Eta Guinnessa egongoa barra, Bai. Dropkick Murphys, ez dut inbertatu, osea, talde bada. Bai. Gaina, azken aldin aizekin eta antifascismoarekin eta lotura asko daukana, eta oso fina. Apuntatuko dut nire bai, zure gauza erabilgarrien kuadernoa. Dropkick Murphys. Kantamen bideoklipa oso guai da. Onena, bai. Bai, gaitak, irlandesak, Bostonen desfilatzen, guai da. Bueno, entzule, itzali irratia eta jarri bideoklipa oraintxe da momentu. Ez da momentu. Bukatzean, hobeto. Momentuz, esnoit jauna daukagu, Urko, nola nahi, nik esnoit deituko izut. Venga, ba. Vale. Esnoit norden espaldin badakizute, igual jenteak esango du, eske jende ez ezaguna eramaten dezuta bipikura eta bai, noski, peio reparatzen zen bat entrevista daude. Azkal trampolina da, berez. Hori da, hau da zure Enaiz zinor, honea etorri arte. Hori da, eta hemendik aurrea ja... Gutxio. Baina jendeak ezagutuko zaitu izenez, behintzat. Hori da. Baina jende askok ezagutzen zaitu. Donostian, adibidez. Bai, biztaz bada ere, ezagutuko nahu seguruna. Agurtu zaituzte, edo? Baita, eta beste batzuk agurtu ni nintzelakoan ere. Eta zeinekin... Lankideak etorri zaitzaizkit, esan ez, ez dezu sinetxiko, baina esan didate, zuhurko zea Twitterrekoa? Eta, behaiek, ze Twitter, ze? Eta gehon eran etorri da, eta, baki uzertu zean, jo nintzela ez dakit igarrara, etorri zaitipo bat, eta esan dit, urko zea, ez naiz. Badauzkagu datu batzu. Bai, agian oain arte ez dugu esan, baina esnoit, autobus gidaria da, Donostian, eta Twitteroa ere, bai, esan duenez. Baita ere. Txiolaria. Eta gauza bat esango dizuet, Donostian, ez dakizu ez zenbat autobus gidari daude, bizardun eta buru soil. Datu gehiago eman ditugu orduan, Urkoen perfila marrasteko edo, gidatzen ari denarentzako, bain. Bai, bere oposaketa gainditzeko behar da perfil hori, bezala zailagoa da. Bizarrak puntuatu egiten. Hombre, eta soiltasunak, eta bai. Zentzu guztietan, Eta simpatiko izateak, ez da? Hori ja, mikaztu egiten zara lan hortan. Esango nuke lanean orokorrean mikaztu egiten. Bai, baina pentsa, ezin duzu pixek egin eta pixagura duzunean eta gaina potrok ikutzen dizkizute eta zaude hor ezin pixak egin eta nervioso jartzen zara eta azkenean mikaztu egiten zera. Pixagura eta gidatzea, hori kombinazio txarra. Eta are gehiago, eta estutasunak. Oain dena karril bat da, bakarra, eta horri bili behar duzu retrovisoreak gurpilak eskibatzen, eta gaina pixagureakin eta poliki jun behar. Eta ezin inorrakatu, por lo que sea, legaltasun asunto bategatik. Bai, gauza ni minoak, baina bai. Formula 1 bezala orduan? Bai, motelago, baina bai. Ez zen ikusiko banku atrakatzen leherik autobusa gidatzen.
Ez, baino ñabardura txoren, esan dezunean motelago, batutan ez, Hori Osea, zutik zoazenean, bintzat sentsazioa da oso azkartzen. Ni jun izan naiz bidaiari bezala, beldurrakin. Badakizulako zer den gaina. Ez, esan ez, noa, hostia, dijua tipo hau. Eta gidarian ez, da, beldurrakin. Bueno, gu txikitan gaztetan goatzesea, Bentaberri hartzen genunean atzeko partea, Donostiko autobusetan, atzeko partean, karratu atze ban, eserrekurik gabe, barra bat erdian, hor kepixatekin. Eta argi urdina, Eta argi urdinak, eta, autobusoiak zeukaten gauza hona zen relentia, hor jartezun, kristalen kontra, Hori galdu da? Hori jaz dago, baina ja elektrikoa dira dena trena bezala doa, baina garai hartako, relenti hori, atxaldea solfeoa juten zinanean hor rapoia eta kristalean, oixi ez da eharrak. Autobusan mundua, autobusan mundua, egia esan, zu autobusetan sartu arte, esan gidari bezala sartu arte, enun planteatu ere egiten hori ez dakit profesio bat zanik edo pertsona bat zanik gidaria. Edo ze pertsonek egiten duten hori, edo ze, eta oain hasi naiz, zu ezagutzen zaitut, eta zure lankideren bat ere bai, eta oain hasi naiz, jende ezagutzen, eta pentsatzen, ostras, hor, pertsonak daude. Bere garaian, sortu zenean nolabait autobusen linea edo tranbiena hori, batez ere autobusak sortu zirenean, defunestatua zen lan hori. Ez zuen inornak, ez zuen inornak. Eta orain Orain, garai batean, nik oposaketak egiten nitunean, adibidez, 700 pertsona o 1000 jaia aurkezten ziren. Gaur egun oso gutxi, 200 bat. Jatxe egin da. Baina hori da baldintzak ez diralako hain desiragarriak, leheno bezala. Duela 2 urte, hobeto zehon. Oain baldintzako kerragoa dira, boltsan eraman ditzazkezuke igual, 8 urte. Urrengo guneko lana jakin gabe bezpera arte, eta gogorra da. Ze polita. Bueno, jendeak abentura bila egiten ditu bidaiak, eta gala, autobusero sartu daiteke. Hori, eta urrutira jun gabe. Bera, urrutira. Buelta asko eman da, asko gidatuta, eta mundu asko eginda, baina toki berdinean. Hori da. Bale, datu batzuk kaldetuko izkizu, zein da buelta luzeena ematen duena? 31 linea. 31 dauka 2 ordu terdiko ibilbide bat. Eta inork egin aldu osorik, zutaz aparte. Bere garaian, sortu zenean, jendeak batez ere jubilatuak eta hola, interesa bazuten. Eta igual larun batean montatzen zian, buelta oso bat eman, flipatu pixkat eta etxea buelta. Bus turistikoa, baina merkeagoa. Gogoratzen naiz garai baten gainean Donostin jarri zutela doainik jubilatuentzako, eta kendu behar izan zuten, eta prezio simbolikoa jarri. Saturatu egin zuten zerbitzua, bai. Doakotasunarekin dena zaharra ez bete zan, eta eskutik anjunzitzen. Ez da autobusen esklusiba, lare, zuk merienda bat horrela egiten baldin batzuk alian, da zer dago txistorra eta doainik alda, eta bai, zeintzuk izango dira lehenengoak. Demora dutenak. Demora eta gozia. Eta mundua ikusteko gogoa, ere. Hori ere. Bai, eskatzen da. 2 ordu eta erdi, 31. Eta geltokiak ditu 80 piko uste dut. 80 piko? Buelta bakoitzeko. Eta ez da junete horri bat, baizik eta borobil bat. Da borobil bat, hori da. Eta 80 piko geltoki. Buelta bat egiteko, bai. Ostras. Bere termometroa, grafikoa ikusten dena geltokiekin, flipatu egiten duzu dena txikia. Londerseko modeteroa bezala, ez? Nik proposamen bat daukat. Beste bat. Noizbait, zakit, 10. programara iristen baldin bagea, gaur 5. da. Ojo, 5. Eta momentuz, esan behar dut, onena izan dela. Zalantzarik gabe. Oain arte egin dugun programaik onena. Sarrera onena. Mazkigu, 8 minutu, botella eman diot. Garaiz. Bai, garaiz eman diot. Lehenengo aldiz. Ez dakit, eta momentuz, esango nuke, hasiera izan dela, izugarria. Ondo jarraitzeko, iruditzen zaizu aurreko eguneko gaia irikitzen badeu, eta gaia heltzen badeu? Nik proposamen bat daukat, aurretik, segundu bat, orain irikiko dugu sobrea, eta Sergio Arrospide ikutzi zuen gaia, urkorentzako, jakin gabe urko zenik. Normala. Jakin gabe ere urko zein dan. Efectivamente, bai, oain Twitterren sartzen bada, edo autobusa hartzen baldin badu, agian jakin lezake. Proposamena. Bota. 10. programara iristen baldin bagea edo, 15. edo, a lo loco, ez dakit, edo gala bat, edo festa bat, edo nik gala egingo nuke 10. eta 15. zuzeneko bat, autobusetik, 2 ordu terdiko buelta hori eman da. Nola ikustezu? Urko gidari, nosi.
ezin da berarekin hitz egin, baina berak garrasi egin dezake bere tokitik. Mikro bat dut, autobusean, ojo. Eta egin dezakezu 2 ordu terdiko buelta, toko. Monologo bat. Bai. Egin dezaket, badut mikro bat, eta... Eta hori regulatuta dago, esan badago... Limiterik bat dago, esan nahi du. Bai, hori da. Ze puntutaraino egon zaitezke hor hitz egiten, gogoa dakazulako hitz egiteko, esan ze erabilpenaren... Saiatu izan naiz, kotxegetegietan, atea horretikan proba egiten, mikroa altabozean jarri, eta ia nire musika autobusera partekatzeko aukera ja neukan, baina etzan iristen. Pena bat. Bueno, hori ja gaztek egiten dute, ez? Ja, bai. Esan ez, beraien mugikorra eta altabozarekin, bueno, gaur egun altaboza erabiltzen duten gazteek edo ez, baina garai baten oso modan egon zan, eta gaina normalean izaten da, gusto musikalarekin bat ez di joan zeo zer. Geroz eta gusto musikala txarrago izan, orduan eta volumen altuagoa. Ez que hor remonta batin behar dute, orduan remonta hori numetetik. Oso alto jarriko dut, ea ona iruditzen zaien, eh? Horengoan bai. Hoi da. Bitu zer temazo! Bai, kaka jandet, baina pila bat jango dut, aber gehiago gustatzen zaidan, aber goxuagoa da, oso pentsamendu polita. Bai, bueno, Mikel, barkatu, bai, inciso honet, ja, 10 minutu jandituko ja, eta, nervioso jartzen hasi nahi. Bota. Ardezala, esno jaunak gure gutunatzala. Nola, botoia eman dioten, ilusio egiten dit jakiteak zenbat denbora da makigu. No? Bai, orduan, ez da, ni pozik nabar, esno jaunak, sobrea irikidu, eta Sergiok auskalo, ostras, aurpegi raroa jarri du. Gai potoloa da gaiego. Gai hau da. Influencer izan nahi dut, aita. Mira, hor hildotin gindoa zen, Pixat, gazteak, musika txarra, influencerrak oso lotuta ikusten den momentuz. Bueno. Baina zergatik aita? Aita da. Bera aita da. Vale. Claro, bi dauzka? Alaba eta semea. Seme alabak ez. Bera orduan ez da esaldi honen egila. Bai, berak idatzi du, baina seguruna pentsatu nahi dut. Ez dira bere itari esaten, baizik eta berari esaten dutela, edo zuk heldu gaian nahi dezun bezala, esan nahi dute. Influencer izan nahi dut. Bueno, azteko, influencerra zer da? Eragile, ez? Eragile, influencer, eragile. Bueno, itzupen bezala, Kika Monarrizek onartuko luke. Eta Kika Monarrizi proposatu nahi diot hitz bat, nik asmatutakoa oso listoa naizelako. Mira, gaur bigoteak inetorri da, eta ja listo sentitzen da. Betaurrekoak ekartzen dituzenean, ez da pentsatu. Mesio mustax. Kontua da, nik jakinda nolabait influentziarra geara... Venga, hasi berriz, Joseba Tapia. Jakinda, sare sozialetan aritzen geranok nolabait influentziaren bat handia edo txikia dakagola beste honganez, eta baino jendeak pertsonatzuko oso handi ustea dira, eta pentsatuta asko influentzen dutela. Nik influencer kontzeptua asmatu nuen. Gauza berri bat daukagu. Eta lau programa damazkigu promesa bat egiten, eta nik ez dut bete, oain arte, baina behira zerrakaten... Berriz esango dut? Esan berriz sorpresa daukagu, sorpresa, heldu, entzule? Heldu, bota. Bueno, bai, influencer kontzeptua... Nervioso. Influencer kontzeptuarekin bat, pentsatuz asko influencezakezula eta igual ez dala hainbesterako, nik influencer kontzeptua asmatu nuen. Ez, baina ez da parrega, osea, influencer, esan ez bezala, bueno, saiatzen naiz, eta ez dakit iristen da. Vale. Zer, orduan, ez da barregarria da... Triste. Txaletzekoa? Gustatzen efektua? Txaloak eta oiuak pertsona berdinenak dira, esan baiet. Enao ziur. Ez dut gehiagin investigatu, ez dit denbora gehiagin... Ez dut grabatu, hago. Ez. A ber, nundikan hartuko, influencerren baten gandikan edo, ezakit, hortik hartutako. Soinu liburute baten gongo da, imaginatzen eta hortik hartu duzu. Edo lapurtu egin ditut, edo, bueno, bai. Behin entzun nion pertsona bati esan zidala, soinu hobek izena dakatela batzutan. Bai, izenak luzkatea. Zein entzuntzen nion? Ez dakiten nahiz gogoratzen. Hace pardilloa. Autobusero batia. Bueno, antenan sartu baino lehen, egongea ontatzite egiten, esan du esnet jaunak. Barre batek izena dauka. Bai, barre enlatatu mota batek. Eta beti ezakitze izen duen. Jose Ramon.
Gaur ez dago investigaziorik egin, normalen egiten dugun ikerketa bakarra izaten da konbidatuaren Wikipedia irakurtzea. Zuk Wikipediarik baldokezu? Ez dut uste. Konfirmatuta, ez dezu. Konfirmatu dezakegu, ez dago ikerketarik egin. Orduan, barrearena ere ez dago ikerkutuko, baina iritzi bat eman dezakegu ez jakintasunetik. Izen badauka, baina zer grabatu zuenarena, ala... Edo emititu zen lehen aldikoa, ez dakit, baina da igual Risas Stanler, lokal bat, osea, daka izan bat. Bai. Risas Stanler, o Risas... Hildako jendearen... Bai, dagoeneko egongo da, bai. Jendeak ondo pasatzen, osea, jendea ondo pasatzen entzun dezu, eta jakinda hilda daudela. Bai. Denak. Carpe diem bada. Bai. Nola zen, Cosas de casa zen, Steve Urkelen. Bai. Hor, parre bat zegoen. Bai, denen gainetik ana. Bai, emakume baten. Bai. Denon amona da. Bai, gure amonak ere horrako parre antzeko bat iten zuen. Nik uste hor, amonak engantzatzeko jartzen zutela. Mira, nik bezala altan parre. Eta hola. Bai, hor bat zegoen. Eta Risas Stanler, bai, ez hau parre generikoak edo dira. Bueno, bauzkat beste batzuk, baina ez ditut desbelatuko. Sorpresak ematea gustatzen zaitere, bai. Bueno, eta gaiari helduz edo, influenziarra izan nahi dut aita. Pentsa, zure aitari esan izan bazenio, aita, influenziarra izan nahi dut, ze erantzun klase eukiko zenuke? Fisikoa, akaso? Bai, izango influke? Inflokomor? Inflokomor? Bai, ez dakit, esango nioken ere. Hala ere ez dut nahi. Egia da, beti gustatu zen zaidala, barre bat, eta barreak zorarazi, txista batekin, hori bai. Hori influenzerri izatea bada, bai. Bueno, esan duzu jendeak ezagutzen zaitulearen. Baina beraien pentsakeran eragin o aldatu hori paso. Bakoitza bere lanak inditzara. Mira, irakurri nun duela urte batzuk txioren bat esaten zuena, influenzerra da, 30 ume hartu eta hortzak garbiarazten dituen irakasle hori da influenzerrea. Zuzea, zu normal bat interneta mobila da. Ja, eta egia da, osea, ez da batek ez da, koizian jan, pina, eta ez da gizer, eta urak gizendu egiten du, eta jarraitzen dute 5 milioi pertsonek, eta batzuk kaso ingo diote. Oain, eskuin muturreko raperoak daude. Nola? Eskuin muturreko raperoak. Eskuin muturreko raperoak, zer egiten dute eskuin muturrarekin. Bai, entzun dut baten bat. Bai, eta atola tatuaioz beteta, Dangerous. Very dangerous. Bai, jendeari iritsi egiten zaio. Hori da. Zenazka ematen duen jende horrek. Por cierto, ez noit. Gogora dezagun Mikelek bigotea dokala gaur, eta nazka ematen duela jendeak esaten du. Baina, zuri zeinek ematen dizu nazka gehien? Kike Amonarriz edo Onitzan baitak? Gutxiago Kikek. A ber. Argiegi, nola da gauza. Etxetikan pentsatuta zemenakin? Ez, ba. Zeinek ematen dizu nazka gehien? Bai, gutxiago Kikek. Beraz? Hori ez da galdera. Gaizki erantzun dut? Bueno, hemen ez dago ondo eta ez gaizki, baina... Bai, esango dut. Onintzak geixio. Bai, geixio, bale. Titularra da, Esnoet jaunari, Onintzan beitak nazka gehiago. Kike baino. Kikek baino. Bai, baina noi titularrean ez da gertuko. Egia da, ondo daola ekiparatzea gauzak eta eskaletan jartzea zen. Nik esan dezaket, ni oso tipo altua naiz. Ez da, bueno... Nien naiz txikikeritan ibiliko, nien naiz inor, berdin dit esatea. Hori bai, eta egunen baten honintzen baita zure autobusen sartzen baldin bada, movida, Bueno, ez bada kikerekin, ongi. Ez badakat konparatzerik. Aukeratzerik ez baldin bada. Hori da. Igual, pertsona bakarra sartu daitek autobusean, eta kanpoan kike eta honintza daude, kike barrura. Kike, honintza, ez da zer pertsonala, bueno, bai, baina aukeratu inbarrun. Gertatu daiteke, baina... Kike, oain honintza Donostiko autobusetan, kaixo, hola, noaz berdin zait, urko zea, ez, bale, urrengo txengo jo. Ez que, Kike kriston lan nahi du, batzen txikitan kasetoak zeuzkala, guatzen zate. Bai, tabernetako, bueno, nik guatzen naiz, horretan, tabernetako kasetoen, gasolindegiko kasetoen zea bertan, Kikeren, igual, 4 kaset zeuden. 4, bale, 86 urtean. Eminentzia bada.
berez, galdetu barkako nukez, Zutagarren zenbat zeuden, Fermin Muguruzaren zenbat zeuden, eta Kike Amonirrezen zenbat. Osea, Zuta sortzeko handikan 2 urte falta zian. Osea, eske se lleva la palma. Kike Klau Zutagarrek Gaina biziren, Kike eta beste bat, ez duko batzen, baina biziran. Bitxiste konta. Ez duko guan bestia. Bai, nik ere ez da, badakit liburua eskutartean eukidet, eta... Liburua zuen, Bai, zortzire txiste. Liburuak hartzen dituzu, Bai. Esku Enekin. Txisteka misteka, o... Tekititxeaz gain... Jo, nik esango nuke zortzirun txiste, holako zela oso originala. Zortzirun txiste. Wow, bueno. Eta hortik txiskolara, eta hortik... Disparao, ja. Euskaltzain dira. Zu hemen bezala. Oida. Trampolina, bere trampolina izan zen. Hau da nere txiskola. Hori da. Bueno, a ver, influencerra. Osea, gaiari helduko diot, behingoagatik gaiari helduko diot. Bueno, batutan heltzen diozu eta konferentziak ematen dituzu ere. Baita azkeneko programetan. Jartzen naiz. Azkenekoan zuzendu egin nun. Zer zuzendu zenun? Bueno, nahiko Sergiokin nintzen intenso jarri. Hombre, moztu nizulako, Iñaki, baina beti hau momentu bat nun hasten da, txintxan, eta galdera serioak egiten. Bai, eta nola ustatuzu, zergatik ustatuzu hori gertatzen dela gure gaurakuneko gizartean? Baina zertara ez da galdera interesgarria? Oso. Eta irekia batez. Eta horrako galderak egiten ditut pentsatzen jarraitzeko. Oida, garraio bideak partekatzea ez alda bizitzaren parte, eta horrek ez aldo esan nahi gizarte bezala. A ver, su normala izateak ez du esan nahi hippie puta bat nahizenik. Hori zuk egingo zenuken galdera izango lizake, nik ez. Eta alderantziz, hippie bat izateak ez du esan nahi su normala zarenik, edo? Su normala bazea fijo. Ez daude lotuta. Vale. Elkarrek batzutan bai, baina ez dute zertan lotuta joan behar. Galdera, abileziak baliogabeak. Ze titulo zaila, esan zuk? Abilezia baliogabeak. Ze ondo esan duen, Sergio egin jun daiteke lokuzioak egitera. Bai. Sergiok egiten ditu lokuzioak eroskirentzako, baina ez digu pagatzen orduan ezin dugu eroski. Mira, gauza da. Esan Carrefour. Txotxen ez gauza da. Boikot Carrefour. Sergiok lokuzioak egiten ditu entzat, eta baina ez digute ordaintzen orduan. Jostailu ona, Zegona. Orduan, esan ditezketakoak orain? Bai, baina abixatu inberdiazu denborakin bestela ez hori nik erabili bar nun, erantzunean. Nahiago dut, hori da. Eske bestea ez zait gustatzen, hori erabili nintzaken. Eta nik esan dezaketa adibidez tako bat? Adibidez zein? Sergio Arrospide kabroia da. Ez dakit tapatu Bueno, bai. Mejorati mar deu, Asa zentsura eskasa. Bai, oso txarra. Mira, zentsura bezala, gaizki. Jostailua gustatzen zaiz. Nik horrekin argi gorri bat imaginatzen beti. Bai. Oso, bai. Bai, baina, hola, bueltak ematen bezala. Argi gorria, eta zombiak atzetik. Nahi burua datorki gehiago programak. Nere. Lehiaketa bat, oida. Bai, lehiaketa bat, eta ez dakit, 56 urteko gizon bat, 67 dauzkala ematen duen gizon hori, latxaketakin, bueno, hola, porrot hori onartzen bezala, da, bixat, edo, bueno, zingo jo, jolaste etorri, eta, operando ere, operando batzate. Bai. Bai. Zera, pintza txikitxo batzukin. Organoak atea bertzen ikutu gabe bordeak, hola. Bai, gauzat, esango izuz, ez zaila dan jolas hori. Ez dut jolastu sekula. Buah! Giltzurrunak oso txikiak, zapatzeko. Guk ez genuen sekula euki, ez diguten sekula ekarri, eta duela gutxi deskubritu dut, zeren gure semela bai eman diegu, trasterotik atea da, emazteak gorduzulako hainbat urtez. Atea genuen, ez dago marrajenik. Bai, hori da. Bestela elitzak joku bat izango, eta egin behar bat. Baina umentzako joku bada, osea... Pultsoa lantzeko, ez? Gero handitan disparoa zehatzago egiteko. Bai, hori da. Esango nuke nahiko ondo nabilela, baina... Biatloia ere, neguko biatloia. Bai, aurrekoan egon nintzen ikusten, eta flipatik. Hori pultsoa da, hori da, nekatzen zea, zaude, 180 pultsazioetara, eta hartu eskopeta hartu, arnasa hori eutxi, eta... Iruditzen zait, munduko kirolik
ez dakit. Naziena, igual, edo, danak rubilloak eta militarrak dialako, eta oso altuak, eta oso bon friegen olako abizenekin, Bai. eta zure bigoten tankerako itxura hori ematen die. Fiedrich? Baina gauza oso arrarua da, zeren, ez da, nik kirola ikusten, negu, a ber, nola esplikatu? Oso zaila da esplikatzen. Itzekin, agian? Bai, oida. Saiatu itzekin. Bai, baina oso kombinazio arraroa da, zeren esate bazu. 110 metro baiakin, ez? Esaten da, korrika, salto. Hau da, eskia, tiro, eskia, tiro. Berez da, eiza kirol bat, pentsatzen dut, ez? Bai, jatorri haukuko du, bai. Oreina eta nola jun... Ja, baina da, ulertzen dut zer esan nahi dezun. Osea, nola sortu zen, ez dakizula. Nik estremora eramango nuke, agian, ez dakit, esango nuke harri jasotzailea, ez? Osea, harria jaso, eskuak dauz, osea, joan besua dauzkazu zainak puztuta eta ezin nolel, eta gero sopai bueltak eman. Ez, operazionen jolastu. Oida, harria, operazion. Hori nik txikitan nahiten nun, jolas garaian eskupilotan, eta atzakola lodi zeuzkala, eta gero idatzi, eta diktaketa edo. Eta sin boligrafoa hieldu. Pasaba, zan hori. Biatloi hori, vamos. Letra rarua zan, pelota eta diktaketa. Gaina duten zan hor fase bat, gelarako bidean, zapaltzen zen un zapatillakin Bai. Truko... Bai, lurrian jarri. Hori da. Eta zapatilla, ez, baina jendeak itentzunez, denok hor eskua zapaltzen idatzi horretik. Ba, gizu ezeinek ditun zailtasunak idazteko ere bai? Mikel Goñik. Ordenadoreakin ere? Ez dut esan zergatik. Doainik izan da, hori? Ez, sarreratxo bat zen, pero nahi jolas bat egin nahi bet. Eta efektua ez dago. Ez zapla bat. Bai, hori badaukat. Nahiagoet virtuala Mikel Goñik ematea baino, egia esan. Hori ere gira. Hemen ditugu lau pertsona ez dakit ezagutzen dituzun, onintza eta kik ezagutzen dituzu, ezta? Mikel Goñi ere behar bada eta DJ Bull. Bai. Ordenatuko zenituzke influenziaren arabera, hau da, zein ikusten duzu influenzierrago? Norentzat, zein da audientzia? Euskal Herria. Ados. Tori, Izaro ere bai. Izaro number one, Dudi gabe. Bueno, atzo ikusi nun, hola, tripa agerian zaukala kantatzen, eta esaten hor diafragmak. Aruntza behira jarriko eta? Tentsio izan bai, gure ikuslegoak ikusteko edo. Number one. Bain, kotxan gidatzen nahi danak, esango du. Zein da gertatzen? Baina retransmititu da esakagu, lehenengo Izaro jarri du, gero behar bada onintza. Nik uste. Behar bada ez, onintza jarri du. Bai. Osea, autobusean ez dio usten igotzen, baina influencer bezala, bai. Hor, Mikel Goñi influencer, imaginatu, Mikel Goñi sutxoak jartzen, hola, Instagramen, fogito, hola, Mikel Goñi. DJ Bull azkena, Bai. Izan bertzea, gaztea, gauez, osea, jendea... Nik uste bikalimotxokin nere gidaria da, nere patroia, nere argia. Baina ikusteko zailagoa da, esan hau topatu ezakezu kalean errexago. Bai, egia da, Bull harrapatzeko, lanean harrapatu behar dezula, eta hori ez da askotan gertatzen. Nik esan ez? Orain, DJ Bull zorroan dagola edo esnatzen. Adibidez? Eta udaran egiten dula lana, hori pentsatzen dugu. A ber, ikusi ez du noiz bait, Bull, ez dakit, azaruan. Ez. Nik uste etxean sartzen dela, eta, hortxe, ez da jane daten, hor lo gelditzen dela, iskinatxe baten, eta eguzki pixatateatzen danean, eta... Zaniteke. Pam! Entzuten da, eta akora ez dakit nongo festak! Orduan, beginak irikitzen ditu. Ordenadoria piztu, emaila behitu. Gozaldu, eta... Mira, horrea. Bai. Ointxe bertan. Hotza egiten du, eurilla, bullo dago. Ez dago herriko jeirik. Bai, bueno, ezkera bulekin keio sartuko. Azkenean, aserretu ez dakit esarretuko da, baina bi hoste emango izkigula. Azkenean etorringo da. Bueno, hemen ez gauden bitartean dala ondo. Jo, oantxe torri zait burura. Aurreko baten irakurri nun Twitterren, Bitapikuren... Twitter, X. Oen X deitzen da. Esare sozialetan, Bitapiku jarraitu zazue, eta Twitterrak esaten zuen,
programa basiko da eta beste, eta Snoit jaunak esan zuen, ni nintzake sekula programa hortara joango. Bai? Hau jarri barren pantalla handian, baina igual zaitu. Igual etxeko lanak egin dituzu, baina gutxi. Bai. Bai, pantailan jarri bertan hori? Bueno, baina irratikoek pentsatzen dute jarri degula. Beitu pantailan, ze txio jarri dugu. Hor gidatzen nahi dana. Eta ni galtzen nahi naiz, gidatzea Ez que berez hori idatzi nuen, gertatu zait. Osea, esanet, saio bat zeon, jarri nuen, eta gero saiora jo nintzen. Amu bat da. Amarru baina bat. nahi gabe, nahi gabe. Bai, nik hori loteriari jarriko diot. Ez dakit zein hito lokaret, nahi ez zait behin tokatuko. Ja. Eta hor txoitxoin. Ni naiz sekula jubilatuko. Nik hori harri da. Etorri da. Baina zertzan, hola bromaiteagatik edo. Edo Kasu hontan? Bai, haian pentsatuta hori jartzen baldin bat zenun, aseguratuta zeneukala etorringo zinala. Bigarren honetan edo lehenengoan? Bietan, behin hasita. Ez, bietan enaukan... Bate intentzioi. Mitxeta de. Bai, eta gainera nik uste dut gordezutela rekamaran, eta behin aur neola esan ziaten, goatze zean eta zartako bat oso ona. Mundu guztiak aurpegiratzen dizu, zure, ez dakit, mespersua, ez? Ba, oida. Bueno, sareetan, jaso dituzu sareetan horrelako... Bai, bueno... Twitterren asko ibiltzen zea? Bueno, asko edo. Bai, oain ez dute investigatzen, baina askoten idatzi izan dut txiste bat bota, erantzunik ez dut hau jasan beharrik banoa, eta oso mitikoa. Twitterretik banoa. Bai. Geban ez guten, baina, bueno. Noiz baita esan dezu benetan, banoa? Ez, ez dut uste. Osea, ez. Norbaitek esan du noiz bait benetan? Hori? Ez dakit. Geho, batzuk jun dira, Bai, eta batzuk itzuli ere, baina igual bi urtera... Agur banoa, eta badoaztenak aste beterako, agur banoa agurtu egingo naiz, plazer bat izan da, eta hortikan... Antxonatea zaizu horre? Antxoteria atea zaizu, bigotea da, bai. Esango nuke, altura ere ematen diezon, antxonena, baina momentuz ahotsa. Venga, ez da gutxi. Bai. Bado jendea esan duna, banoa, betirako, eta bi asteta bueltatu, eta zer idatzi didaten, hori da zure funeralea jute bezala. Esan, zeren jende guztiak, honena joaten zerate beti. Ilingo naiz, baina funerala, asomatu ingunaz pixka eta bai, horrelako zerra. Gero badaude juten direnak, eta gero bakarrik ikustea gelditzen direnak, eta berez esate dute ez dut idatziko. Bai, hori da, banoa hemendik, eta atea ixten dute barrutik. Pamba! Baina barrutik. Xorro. Nola gehan, Bota. Ez du lori? Ez du lan eukan parkatu. Bai, badago botoi bat hemen tos jartzen duena. Hori da. Eta indezakezuna, baina astu egin zait. Bale, horreko bat gogatu. Snoit, hor dazkagu, 3 pertsonai oraindik direla Izaro, Onintza eta Mikel Goñi, eta jolas hau deitzen da ezkondu txortan hil. Aukeratu behar dezu, zeinekin ezkondu, zeinekin txortan egin, eta zein akatu behar dezun. Ojo, Nik ez influencer izan nahi, baino... Baina Onintzakin gaizki gelditu zea ja... Edo bide hortatik jarraitu. Kikerekin hobeto gelditu zea Onintzarekin baina. Ezkondu, hostia. Gauza guztietan pertsatu behar da, egunero emarrezu pertsona horrekin. Ezkondu Onintzakin, ze... Kompensatzeko? Oida. Eta zuk uste honeako jungo dela? Ezkondu ondoren beti banaketa do, osea... Estadistika kontu da, ez da? Bai, aurretik zaila izaten da, bai. Orduan nola, jabakidanez zertako sufritu behar baino gehiago, ez? Bale. Ez da alternatiba txarra, ezkondu eta horrengo gunean banandu. Bale, osea, Onintzakin eskondu nahi zu banatzeko. Osea, gaurko bigarren Onintzantzako. Bai, bueno. Bai, azkarrago ibile bartete, botoiekin. Eta gero... Txortan eta hil, Mikel Goñi eta Izaro. Hombre, ez dakit, Mikel Goñiren besarka bat izan behar du la hostia. Hoi bai. Bai. Eta Mikel Goñi hiltzea ez da bat ere erresa izango. Bai, claro, eske gauza da akatu, norbait akatu, baina lortu zazu, eske lortu inbar dezu, esan fisikoki zuk egin behar dezu, ala, ze nik igual beste edozein akatuko nuke, Mikel Goñi ezik, ez saiatzea arren. Armak daude,
Bai, eta enkargatu dezakezu. Ja, baina, zuk baldin mauzkazu, eta berak ere bai... Kontuz, adibidez, basurdei, lehenengo tiroakin ez dituzu akatzen, Ez da tirora eukitzen. Osea, Eta hau basurde bat baina handiagoa da, Sagarroteian lan egite dutenak, basordeak, esan nagusia ez dute, akatu basurdia. Eta jaten eman, igual bi egun jangabe uki basurdia, jaten eman, jaten azteko, eta hola daudela, osea, hau dena erakusten, Bai. igual bigarrenean o hirugarrenean, ez dezu akatzen, Mikel Goñi izan behar dezu, astebete jangabe, gero txuleta bat mai gainean jarri, eta nik akatu baino korrik egingo nuke beste alde batea, beak jaten duen bitartean. Mikel Goñi akatzea, zaila. Venga, txortan Goñekin ningo bete. Venga, ba, Oso bai. Besarka da onak eman behar ditu. Eta tokatu zaio izar hori eriotza. Oh. Pena bat. Bueno, gaurko mezua da, Esnoitek izaro akatuko luke, eta onintzak nazka ematen dio. Hala ere, eskonduko litzake, eta banandu ere, bai. Hori da. Mikel Goñerekin txortan egiteko. Hori da, Bai. Hombre, gidoi bezala, ez da? Telenovela turka bat ematen du. Bai, baina oso gorea, Oso gore. Amatxo maitia. Hoi informazio pila, derrepentian. Ez que hartzen una gaizki gelditzen naiz. Bai, diseinu, oso, galdera hauek diseinatuta daude horretarako. Hoi da. Bai, gaizki gelditzeko. Oso ongi diseinatua, Bai. Eskerrik asko. Mira, gauza daukat, olako, oza, momentun baten nola hitzik gabe hiltzen baldin bagi da edo, soinutxoa daukat, aurkitu imardet, lehen da bizi, Bitartean zer esan dezakegu? Bai, oain ez eta, aurkitu, bira, A ver, tonto naiten egea. Vale. Hau, zein momentutan askatzeko modukoa igual, ez? Bai, iruditzen zait, €1 jarri daitekela. Edo? Ez duekat askotze gehiago, baina... Kilkir hori ere hilda hongoa. Bai, ez dakit ze bizitza dukaten, kilkirrek. Ez dakit... Insektu txikia izan da. Ba, baina ez dituzu inoiz euki txikitan kaiola txiki plastikozkoietan letxugakin eta arduakin eta mitiko izaten da. Letxuga eta arduakin, Oso 80eroa, Googleen geneukan, Olentzeroi eta kilkerrei. Ardua eta... Ba, letxuga eta ardua, holakon bat, ez? Ipurtargiak, bai, eta... Eta nola besten zuten arduakin, Ba, esaten zuten, 3 egun jarraian egiten dituztela kantatzen, kri, eta seko. Jo, ba, audio bat grabatzeko ez dezu beharra inbeste, Ez, baina, bueno, aukeratzen dituzu 6 segundurik onenak, 3 egunero horietako 6 segundurik onenak, eta gero ja, eta beste guztia bota. Oida. Ez da txarra, Hola, 3 egun jarraian, audio hori entzun, aukeratzeko, Zer nahiago zu, hori edo urnietan bizi? Hori. Nik ere bai. Bueno, urnitarekin ere, oso ondo gelditu gira. Bueno, entzuten gaituzuen urnietar guztiak, barkatu. Gauza honak ere baditu urnetak, ez? Bai, Hernanirako irteera. Kaldetu indetu, ja. Claro, lasartekin konparatu, seguro, baino, Hernanirako irteera. Adibidez. Oso ona. Adibidez. Andoaineko ere ez da txarra. Bueno. Pentsatu beharko genuke, baina lagunak egiten, hemen, Iriartetarrok eta Esnoi jauna gora ezagun, lagunak egiten ari dena ere, Esnoi jauna. Urbanoak ez dira teatzen urnetara, osea, ni... Hori ere egia da. Baina urnietarrak ateratzen dira urrietatik, noski? Ez gehiagi, ez uste, Atatzen dira, bai, Donostia juten dira, kolonia pila bat, Junpleia eta Ilunbea, eta... Junpleia ez dela existitzen, Oain Lidela dago. Lidl bat dago. Bai, igual Lidlea juten dira. A ber, zergatik esaten ditugu supermerkatu izenak? Bai, barkatu, bai, bota. Han supermerkatu bat dago izena... Eta, bai. Eta frentean ez dago beste bat? Deitzen dela... Hori txe. Bueno, afinatzen hasi gara. Pituakin afinatzen hasi gara. Matxo maitia. Bueno, demora horrela dihoa, eta... Eta guia, ez errekin, beti bezala. Ja, beti bezala. Eta zertaz itzen dugu, zertaz. Eta hemen berri ze? A ver, tonto naiten egea. Oain, Esnoi jaunak inbarduna da,
azteko, papera eta boligrafoa emango diogu ja horri izateko urrengo gonbidatuari gaia jartzeko? Bai. Zu pentsatzen lasai, dauzkazu 10-15 minutu luze. Edo 6, edo ezagitzen bat etzako dira. Bai, hartu nahi dezun koloria, axotak, textura... errotulagailuak, margoak... Errotulkia esaten da? Errotulkia? Ez dakit, orain bertan asmatu ez, baina esan gotu baiet. Jo, eske, Joseba Tapien bigote horrekin, ematezu, benetan, da pixkat... Grima eta... Baina, zera pixkat, unibertsitateko irakaslea neskei nota altuagoa jartzen diena. Hori, bai, pixkat hola. Arrapatez kontzeptua. Bai, ez da? Vale. Goatu naiz, ez dut izenik esango, baina aurrekoan goatu nintzen, gure irakasle batekin bigotea zeukana. Bai. Koratzen da? Bai. Gure tutore izan zen, zurea eta nerea. Garmendia, jauna. Hori zen, hau. Jauna. Gure tutore izan zen ikastolan, bai. Eta pentsatu nun, ze izango zan berataz, eta zergatik ez dugu programara ekartzen. Nik nahiko nuke, baina berak nahi izan. Berak seguraski, bizita. Bai. Agian barren latatuak egin zituen eta beste munduan dago, ez dakit. Edo kilkerra dena. Mira, bueno, hori ez jarriko, beste bat. Bai, bat dekoat. Bota. Aurrea. Ez, baina oso nada gure txikitako irakaslea, tutorea, 6. mailatik 8. mailara tutorea izan zen hori ekartzea. Zure tutorea izan zen, bai? Baita ere, bai. Nerea izan zen, 6. 8. baina, karo, zu 4 urte berandugo gontzenean. Urtebeteko baja hartu zuen. Bai. Depresioa, ansiedadea, jota... Bai, bueno, nire gelakideak ere ikusteko azian, Bai, Iñaki nire gelakide bat hemendikan dabil, eta ez dago esango berri izena... Bueno, bai, esango da... Nahiko jatorra da, baina, eta hemen iten du lan, baina zan figura bat. Zan figura bat. Ez zan figurena... Hori izan barrizun. Baina, bai, atzeon margena. Eta, gero, aldenatik kanpo kontatuko dizut zuri, eta agian beste programa batean mundu guztiari kontatuko diot. Baina, bueno, bai, ingo dugu. Gure irakasleak ekarri dituzu zergatik? Ez, gure irakasleak ez, irakasle hori etorri zuten burura, eta guain bigote hau aipatu dezunean, behataz gogatu naiz, besterik gabe, besterik nukete errekarri. Baina, zer da, aurpegiratzeko, pixkatola, igual pentsatu zuela, ez zeata inora jeritxiko, eta honea ekarri eta zan, bira, irratian nago. Hori egiteko? Oso polita. Kontrakoa, guzti. Vale. Izan da, hori bai zala influenziar bat. Bai. Erakutsi zigun, matematika... Bai, ja pistak ematen izia, Ai. Bueno, ez erakutsi zigun? Erakutsi zigun gauza bat. Eta gauza gehiago. Eta, badakizu zer, gero ni letratetekan ju naiz, eta ez dut aplikatu pentsamendu zientifiko hori, baina oso interesgarria iruditzen zitzaidan. Bueno, orduan, zure tutoria izan zen dokumental bat bezala, ez? Interesgarria. Bueno, ez dut aplikatu, baina, dordoken dokumental bat bezala, edo nuena. Ez dordoka, eske, ibiltzen ginen logokin, goratzen zate, dordokakin, aurrera, berak ere erakutsitzen hori. Aurrera bat, eskubira bat, errepika, 360, pum, borobila. Magia, zer. Bai, magia. Eta koloretan jartzen zenunean pantalla. Hoi izan zen. Hoi revoluzioa. Andereño batek bronka botatzen behin, kantuz poskatuko da zua. Koloretan utzia zuta, zintazu, erotuta zaudete. Eta bai. Amatxo maitia. Galdera. Galdera, zukakizu Einaute Lorri eta Mikel Urdangarin desberdintzen? Nuik? Zein da zein? Bai, adinagatik. Adinagatik? Bai, ez dira adin berdinekoak. Ez dira garaikideak? Ez, honek gutxia bazka. Zein da hau? Elorrieta. Honek esaten da. Elorrieta gazteagoa, ez? Sango nuke. Mikel Urdangarin gazteago? Bai. Mikel Urdangarin zarragoa. Hau, Einaute Lorrieta da. Bai. Bale. Seguro? Nik ez ditut ezberdintzen. Bai. Niretzako pertsona berbera dira. Bai, pertsona berbera. Bai, Barakaldo eta Portugalete bezala. Imitatu dezu sekula beste nau. Oso zaila da, Ezin da. Saiatu zaite? Ez que oso zaila. Bakizu zeinik imitatzen duen Mikel Urdangarin oso ondo? Einaute Lorrieta. Teori bat dakagu, eta pertsona berbera direla. Dok. Deloreana hartu duela, eta atzera bueltan da bilela. Ikusi dituzu nahiz bait dueto bat egiten?
Ez, egia da. Ez dute ekin. Aurreko baten esaten genuen, Clark Kent Festival eta bat, Superman, ez? Bai. Alter egoa eta pertsona, eta bata periodista da eta bestea superheroia. Hauek biak musikaria dira, a lo fácil junda, esan du, Bai. bi pertsona dituta, biak musikaria dira. Bustingo naiz, ez zaizkit bat ere gustatzen. Oida, ez nahi Kontzertu batea jun beharko bazenu, Lagunak egiten. Enez juten. Bueno, taberna dago. Eta ez dira zu, ez da galdetu beharrik, osea, berren dit. Beharrik gabe esan egingo dut eta putzu baten sartuko Gustoa dut. elitu naiz. Autobusa ere ez dute hartzen, osea que... Hori ere egia da. Eta Hauek hartzen baldin badute Donostin gutxi. Itxura da kate hauek beti kotxean dijoaztela leku guztita. Ez? Bai. Bai. Eta atean aparkatu nahi dute, eta ze kotxe eukiko dute. Ez uste, nik uste jende desokupatua dela eta ez daukala presa gehiagirik. Bai, ez dakit musikariak, aktoreak, horrelako jendeak azkenian ez daka presa gehiagirik ere. Iristen dian, behaiek iritsi arte ez da kontzertua hasiko. Bai, baina nik hori pentsatzen. Orduan, zertako korrik? Nik pentsatzen nun, jende honek goiza libre eukiko du, etorri daitezke programa batea grabatzea. Bueno, Aitziber Garmendia, ez. Claro, nik esaten nun, Aitzi, etorriko zea, bai. Ez da etorri. Eta ez da etorri horrek. Baietz. Gure B plan. Lan asko eukiko du. Ez zelan izango du, aktoria da. Gero, aitzakiak. Ja. Bueno, bai, igual ez dakit, argazkiak atea behar ditu ez dakit ze serietako, edo pelikula txombren bat edo grabat markante. Ikastaron bat. Venga, zuzenean esango dut, urrengo esan, Aitziber Garmendia etorriko da. Bai, hostilak. Igual ez du etorri nahi. Igual ez du etorri nahi. Osea, igual aitzakila jartzen nahi da. Ez? Zuk uste? Ez. Ez. Baina, pentsa, zu aktorea zea. Eta denbora libre pila bat daukatzu, esatezu, sofatik altxako naiz. Hola, DJ Bull udaberrian bezala. Sofatik altxa egingo naiz. Eta naiz irratira jongo naiz. Bi anormal hauekin hitz egitea. Igual, jode, esfortza hundia da. Baietz esan zuen, etorko. Bai, esan zuen. Zenbat aldiz esan diate baietz, eta gero, por lo que sea, ez. Zagit, zuri noizbait gertatu zaizu? Baiezkoa esan eta gero... Ez? Bai, ez da? Neri kontrakoa, esan naizela jungo eta gero jun. Bueno, bai, berez, zuk zin egin. Hori da. Eta idatzi zutzi. Eta hala ere. Bai, niri askotan gertatu zait, jarriko iziazu patatoa frigitu bokadilloa, eta bai. Eta gero, ez. Eta horrek min asko egiten da. Gauza bat egingo dugu, urrengo programan orduan etorriko da Aitziber Garmendia, edo ez noiz jauna berriro. Ados. Egunen baten guk bakarrik egiten baldin badugu programa raro izango da. Pixkat bai. Oso raro, baina, porratu inbarko dugu egunen baten. Baina, alare, oandik, Aitziber ez dator. Nik galdera bat, mundu guzti hauek kotxez dihoaztela esan duzu, zuk ere kotxa badaukazu, gidatzen duzu, ala autobusez zoaz bizitzatik. Polita izango litzake, Esnerek izatea garaje bat, 4 metro terdikoa, eta zenbat neurtzen du autobus batek, 12 metro, 15? Segun, artikulatuak 18. 18, bale, 20 metroko, atzean bizikleta usteko, hori da, 18 metroko garaje bat izan, eta bueno, lanea noa, eta autobus artikulatu baten, lanea jun, aparkatu, eta autobus txikiago bat hartu, lan egiteko. Ez da kasua, Kapaza izango zeinak Londreseko autobus bat gidatzeko, baldin eta volantea bere lekuan esan behar eskubi ezker ez dakit, nik lateralidea ez da matosa. Bai, oso bai, erlojuan aldean. Esanet, 2 pixuko gorri bat gidatuko zenuke? Ez, gorria. Urdina balitz. Egontziran, bueno, ez da, gidatuko nuke, Baina egontziran, baina ez dakit. Pasaiako portura ekarri zituzten Londreseko 2 pixuko autobus gorriak, edo nostik eukizitun 60. hamarkadan. Ez dakidana, volantean untzuten. Aurrean pentsatu nahiko nuke. Bai, segun nundik sartzen. Igual dan, pero zela gidatzen zian, atzetikan eta aurreko gurpilak. Bueno, hoi da, volantea eskerretan izateko, martxa atras beti. Denbora guztitu. Baina bai, egon ziren, ekarri zituzten baditut argazkiak Pasaiako portuan ferrian ekartzen eta deskargatzen Donostirako. Osea, hori hemen gertatu da, ja. Berandu zatoz, Mikel. Ni beti berandu nabil. Nik dazkat munduko ideia marabillosoenak, batzutan esaten dugu, ze ideia aukideten, eta... Remake bat da, bai, zeren beti inventatuta da hori. Bai. Esaten zute, zer remake ona, eta, bai, eskerrik asko. Hori zan ideia. Bueno, guk neurtzen dugu kotxeari helduta, neurtzen dugu flipautasuna kotxearen inguran. Esan edet, zer kotxe dudan? Beharrezkoa da
flipatzea gauzak egiteko, Aha. ez? Flipatzen dezula esaten duzu, gauza bat egingo dut, existitzen ez dena, eta sortu egiten duzu. Hori polita da flipatzea. Eta beste gauza da flipau bat izatea. Aha. Zeko txaukazu Urko Rodríguez Esnoiz jauna? Dakat, 2007ko Skoda bat. Wow, esan do, hola, satisfazio aurpegi batekin, irriparratxo batekin, bizirik dago, enaiz bate flipaua. 2007koa? 2007ko Skoda. Eta Asko da. Hoi dia... asko da. Meretzi urte. Skoda Fabia, Skoda Fabia, Fabia Skoda. Fabia kombi bat. Baina, a ber, gauza bat, propaganda egiten egia ere, Bai, barkatu. bai, tapatu behar duzu. Asko da, esan dago, eta ja. Hoi da. Eta kilometro gutxin da, Barkatu, hoi dia, 19 urte. 19 urte. 19 urte. 19 urte. Bueno, hain nausikoa da, oain ja kotxak edan dezake, Hoi da. Kartzela jun daiteke. bai, box bota dezake, ja, aragoira eramate baldin batzu, eta Eta bere mugikorra eduki dezake. Eta baita ere, legalki, bai, influencerra izateko, nola itxi dugun, ja, izten Ez daka USB-rik ere ez du, Osea, CD bat eta irrati bat. Ez zian existitzen, igual gara jortan. Ez zeuden. Eta eskerrak kasetotik atera nintzen, ojo. Oh! Justu, libratu nintzen, ze aurreko urtetan oaindikan kasetuak zegoen. 2005 oaindikan kasetuak zeuden kotxetan. Benetan? Benetan. Ja, bostean, kortaturen zea, eta horrela, eta buelta emanda kak, bukatzen zen, eta irratia... Badago argazki bat ere, Mohamed Aliena, ez ikusi dezuten, kotxe batean, vinilo bat sartzen irratian. Ez dezute ikusi hori? Hoi bai lujo... Nik aldera bat dakat, Muhammad Ali, batxetan ze gertatzen zen, zeren laserdisko, minidisko izorratzen zen batxekin, pentsa vinilo bat, ez? No, suave, gurpila kongi puztu, eta asfalto leunetik jun. Bueno, orduan esan dezakegu, flipautasun maila, ez nahi dena, Ez tala oso nahiko altua, bajua. Ez que berez kotxeak idatzea kakaba da. Osea, ez dezu eskibatu behar zuaitzik. Osea, ez que oso aspergarria da. Komeni da zuaitzak eskibatzea. Baina, agoiko partea zara dezu, ala orokorrean. Orokorrean. Bueno, orokorrean eskibatzea gomendatzen da. Bai, obesten Talka du. eginezkeo, DGT-ek obesten du. Gelditu eta aterako dute zuaitza. Vale, orduan, kotxea gidatzea, ez zaizu gustatzen? Autobusakin konparatzen, ez? Autobusak gehiago gustatzen zaizu? Asko ze gehiago. Osea, nik karnetateatzen nuenean, klase praktikoetatik itzultzen ditzen etxera, flipatu da, esaten un. Ja, baina, zenbat urte zen ditun? Puta gozada. 25 inguru. Oen dela, 20 urte baino gehiago, vale, baina orain? Ez zauden askatuta, oen dikan flipatzen dezu? Ojo, osea, rasante aldaketak... Oda, sentsazio rollo bada, Xasisa igo egin behar duzu. Bestela bajoekin autobusa izorratzen duzu. Osea, daude 11 mila gauza kotxe gidari ezakitena. Gero, okupatzen duzu karriletan laurden, bai, eta? Zein da zure arazoa. Eta eskibatzen dut txori abi bat, eta aldi berean zure ergel arpegi. Asko gustatzen hasi zaite, orain gidari gaiztoaren Hori da. Orduan, baina esan dezakegu orduan. Ez dute, jendeak ez du lertzen. Lanea zoazenean, gustorago zaude, lanean bidean baino. Dude gabe. Bidetik zoaz, esaten, ze mierda, kotxe bihurtzen, eta autobus bat, lanean astezea, eta orduan astezea, eguna disfrutatzen. Eta batzutan, ginda bezala, esate dizu garbiketakoak, ez dago tokirik, eramantzazu bere tokira. Eta daukazu, goian, zonalde bat, artikulatu bat, marcha atrás sartzeko. Eta orduan ja, da, 7 ordu terdi gidatzen, eta ze ongi. Badakizue gauza bat, ez dela ginda esaten baizita, ginga. Nola? Ginga. Zer da ginga? Ginda gazteleraz da. Ginga esaten da euskeraz, edo ginga. Pasagerezia. Pasagerezia. Bai, nik pasagerezia... Obesten dut. Ez, xamaron, pasagereziari helduko natzaio, baina igual gehiegi. Bai, gehiegi luzatzen nahi gaurkoan. Bueno, ez uste, hendikan denboran gaude, baina ez noedik idatzi egin behar du. Ojo, ez da idatzi, baina bueno. Eta idazten ari den bitartean,
Subkonsienteari galdera bat egingo diozu, jarraitu. Bai. Nola ze ordenetan jaste dituzu galtzerdiak eta zapatak. Lehendabizi galtzerdiak pentsatu nahi dut, baina eskubi eskubi lehendabizi biak. Ados, indiferenteki. Baina hori bai, ezin dut egin galtzerdi eta zapatilla bat eta gero beste galtzerdi zapatiak. Izan behar da bi galtzerdiak, gero bi zapatiak. Gero bi zapatiak. Eta hor, ez dago atzera bultarik. Hori da. Eske bestea... Negoziaziorik ez. Bestea, ez dakit tara mentala euki bardan egiteko. Osea, nola, imaginatu, zutik jarri bartzarela X arrazoegatik. Zaude, hor, nola zan ziklista bat zeon, Luc Leblanc. Zerkala zango bat, beste baino... Hola zaude, Luc Leblanc bezala. Luc Leblanc, hankan motzaren zapatillak enduta. Zer bestea garko balu, ondo letake. Bai. Eta oso ona zan ikotzen, guatzezate. Broma gutxi, Lukekin. Bate egin dugu. Gutxi. Pare bat egin dugu, gutxi. Denborarik ez dakagulako. Ez dago gau denborarik. Jarraitu, egin dezakezu marrazki bat, galdera bat, proposamen bat, izen bat, eta horrekin ja bukatu dugu. Galdera azkar bat egin, ez galdera azkarra egin baino lehen. Ez nahi jauna, ze ordutan afaltzen da zure etxean? Goiz. Zer dago, frantsesen moduan? Bai, 8 kaldea. Eta leno... Niri ordu zora jarri irutzen. Leno 7 erdik eta hola, baina bai, 8tan. 8, bueno, egun argiz. Goatzen zate, ligako partidak 8tan zirenean. Ze gozamena zan, ni goatzen naiz, afaltzen nula. Afaldu partida ikusten? Ikaragarria zan. Behatzitara, Eta guain partidu batzuk 10etan. 8tan zenean ligako partidua, larun batetan, zango, zara bat. Oen, bigarren zatian ja damazkizu 3 ordulo. Hoi da, esketxe iristen. Osea, batez ere lehenengo zatian 3 eta huts badoaz, esatez, manijoa. Osea, zen izuten nire bizitzakin. Eta zen lan inberdetu eta ez, etxea lota. Eta jazta, ja, subido jakin. Oso, no? Bueno, gauzako kerrea jundia. Hau izan da, ez nahi dutziko dugu, galdera, ez dakigu zeinentzako den, galdera. Orduan, imaginatu, honintzen baita gara. Esan dugu Aitziber Garmendia etorriko da. Bai, Aitziber Garmendia etorriko da. Edo honintzen baita ikusiko dugu. Ez dakit. Aitziber Garmendiak agian kalabazak emate dizkigu, baina guk esnoi pikuak. Bai. Oparitxo xume bat egingo dizugu. Piku batzuk. Bita piku dira. Gozean nuen eta koska txiki bat egin diot. Mi esker. Eta zuretzako dira. Itxoran alde, Bueno, autobuseko maletero sartu beharko dituzu, igual, zaizkizu sartuko eta. Ez dago maleterorik, buelta pikua. Berez ez dago, ez da txahala botatzeko poltsarik, pentsa. Batzutan eskatzen dizkigute, igual gaizkinago eta... Lehiatiarik ere ez dago, buru ateratzeko? Batzutan bai, baina beste batzutan itxiak egoten dira, osea... Asuntu txarra. Bueno, ondo gidatzea badukazu, atxetik aurrea, bazpare. Oida. Nik asunto txala esan manu, baino. Eta oain dela minutu bat, kanpanean barkau gineakela, así que juningo, nola ikustezu gauza. Jarraituko dugu hortaz, beste egun batek jarraituko dugu. Eskerrik asko. Plazer bat. Esker. Bai, pikuekin. Bale, pikutara. Eta bueltatuko zea, mehatxua da. Gu bitartea, momentuz gu bagoaz eta horrengo astean, bueltatuko gea. Beste mehatxu bat da. Beste mehatxu bat da. Botatze ez balde magaituzte eta guendik ez gaituzte mehatxat. Urrengo asterate. Eskerrik asko. Aio.